Eta bueno, hemen ikustia nik nola diskan izena, Stone, no? Stone, o ze irakurtzea dator. Gutxi gora, bera, Joseba. Ze gartziko, Yatoil. Vale, Y-a, Akronimoa da, esan dau, you always hurt the ones you love. Eta da, 50. hamarkadako abesti bat da, Mills Brothersena, eta diskoa da horren inguruan, bueno, maitasunaren inguruan egiten dugu hitz egin, maitasun platonikoaren inguruan, eta apur bat, zuk zelan nonor maitatzen dozunean, eta izten dozunean, pieza horiek zelan batzen dugu zen. Eta disko hau da hori. Más o menos, ez dakit ondo espliko da. Bueno, bikote, behitu zakemen, Hau puntxa pixkatu beto kendu berdiok, Bitxatu izue, hori zuri da. Hau talde badek, Hau danok ite ondo, danok ite gaizki. Oide, pixkatu hori kendu, zeatigan hori, gero inda da honiare gogorra gelditzea. Orduan beti horregat izan dira bi kapa kendu, esan diotela behai, beti tipula egote izatek, kapa bat gehiago kendu, bat gutxio baino. Zea, gero eta kanpoago, gero eta plastikuagoek. Orduan xamurtasuna barruan topatuko jau, bale? Bale, oso ondo. Gero piketa guztuzta. Ez, gero hori Julianan erabiliko jau, eta hemen jarriko jau ja. Bota sakonea, beizak, Beizak zetruko. Hemen dakak zorro bat, bota dana bertara, eta gero honea botako jau, bale? Inge. Bueno, eta gero hori diskan izena, bale? Eta gero ere bai, STR. Nondikan zetorrek STR? Zer nahi dik esan zehazki? Benetan nahi duzu kontatzea? Bai, noski. Historia ez da oso interesgarria. Ez da oso interesanti ez, baina... A ber, asunto izen zen, batera bizi ginen, oian justo gaur ez dauela, oian ikerretani, batera bizi ginen guazen grabetan egon ginen bitartien, eta zan guretza joku bat moduan, batzen ginen, eta azkenan hirurak musikariak, eta orduan, oianek baseak egiten zituen, eta bertan, jolaste, no seke, eta geneukan hitz joko bat, beti txino baten jaten gendun, bueno, txinatar baten jaten gendun Donostian, eta zan jaten genduna Special Duck jaten gendun. Ate berezia edo, no se. Eta orduan hortik aurrera, eta horregaz, ze guzu? Hori? Eta horregaz gauziegaz, Special Trap, hasi ginen trapa egiten, da orduan Special Trap Residence, eta horrekin jarri ginen. Baina, bueno, azkenean esan gendun, STR mola maz. Errazago behintzat. Errazago, bai. Eta hor ikustean bihotz hori zertan datza, orzea, bihotz hori satituta eta... Izan da kapitxikoa. Hau ja potxetzen jarriko jat, hemen? Bota. Oso ondo? Hau izan da gure, ez da izan, formato barri bat gure gendun egin, oza, ez gendun gure, bueno, diskoa badeko gu, lehengo epekoa, eta nahi gendun beste proposamen bat egin, ze, ja gaur egun ikusten dugu, diskak edo, diska reproduktoreak eta gerozta urria badirela, eta orduan esan gendun, ingo dugu bihotz bat, jake imagen osoa bihotza dan, bihotza apurtua dan, eta orduan esan gendun da, segaitik ez dugu egiten bihotza apurtu bat disko moduan, eta orduan gure diska da, hau. USB baek hori, Karo, gero erabili dezakezu nahi duzunerako, Dena bestia dode, baina gero... Osea, galdera dago, baina guendikan lekua dago gauzak gehiago sartzeko. Karo, guzun guzti, ez da izan, baina. Vale.